Haurtzaroan, pirritxe eta porrotxe entzun genien, diruzorro dizdiratxu gizenak eta koloretako kreditu txartelak alperrik direla, ez dutela balio erosteko salgai ez dagoen hori. Egun, Teieri Jauregia, Txabola Eskutuak eta Belaietako izerdi tanta bakoitza sakelan sartu nahi dituzte. Baina ez dira sartzen zuen sakeletan, ez zaituztagulako nahi ez hemen eta ez inon ere ez. Lau pareta hauen artetik Euskal Herriaren luze eta zabalera, bi igandean behin gure garaian. Lekaroz, Baztango 350 biztanle dun herri txikia da, eta Palazio de Arostegia SM enpresak bertan makroproiektu bat ere ekin nahi du, landa eremuko bizimodua suntsitu asmoz. Herria erresistentzian dabilen arren, jakin badakigu diruak boterea dakarrela eta baita diru gehiago izateko nahia ere, eta beraz, eraiki duten iruzur guztia desmutatu nahian gatoz gaurkoan. Arostegia, proiektu txikitzaileak eta errepresioa gure garaitik eta gure garaian. Az gaitezen. Gaian sakondu aurretik, ona hasteko lau albiste garrantzitsu. 2000 lagun baino gehiago mobilizatu dira Guardianen itzeraren aurka. Guardianeko enpresa batzordeak eta sozaialdea plataformak deituta mobilizazio jendetzu egin dute Laudion, Laudioko lantegiaren itziera salatzeko. 2000 herritar baino gehiago gizakatea egin dute lantegia inguratuz. Nafarroa osoa atentzio handiko eremu izendatzeko aukera planteatu du EH Bilduk. Nafarroako lurralde osoa atentzio handiko eremu izendatzeko aukera mahai gaineratu dio gobernuari, eta horren inguruan galdetu dio Etxebizitza Kontseilariari pasa den ostegunean burutu zen osoko bilkuran. Sololuze eta Beltran gogoratuko dituzte Zaldibarren 5 urte pasata eta oraindik epaitu gabe. Ostegun honetan 5 urte pasa dira Zaldibarko zabortegiaren hondamendia gertatu zenetik. Auzi nagusia oraindik epaiketara bideratu gabe dago eta ondorioz ardurak ez dira zehaztu. Zaldibar argituk ekitaldia egin du Beltran eta Sololuze gogoratu eta erantzunkizunak eskatzeko. Arostegiko 7 auziperatuen absoluzioa eskatu dute 18.000 lagunek. Azaldu dute Arostegiko proiektua 350 biztanle dituen Lekarozko herrian egin nahi den hirigintza proiektu espekulatzailea dela. Proiektua salatzarekin batera herritarren erabakitzeko eskubidea aldarrikatu dute herrien burujabetza eta eskapenaren aldeko borroka den aldetik. Aldi berean, mahaigaineratu dute borroka ekologistarekin ere bat egiten dutela. Eskerrik asko irantzu albisteengatik eta azken albistearen ildotik jarraituko dugu podcastean. Arostegiaren inguruan hitz egingo baitugu, baina gure iritzia kaleratu aurretik, kalera joan gara ea jendeak zer dioen galdetzera, Arostegiaren manifestaziora hain zuzen. Mobilizatu. Hori da. Borrokatu. A full. Pues landatu. Antolatu, borrokatu, gaur bezaleko egunetan kalerateri eta injustiziak salatu. Nik uste dut dauden proiektuak geldiarazten saiatzea eta dauzkagun indar guztiak elurraren defentsan borrokan jarraitzea, ez? Nik uste dut hori dela gakoetako bat eta gaurko mobilizazioan bezala kriminalizazioaren aurrean, gazteon eragin duten kriminalizazioaren aurrean mobilizatzen jarraitzea. Gogo egokin borrokatzea eta denak batera erantzutea. Militatzeko beldurra. Berdina. Nik uste ematen digula gogo gehiago aurre egiteko, zapaltzen digun egin altxatu eta horren kontra zerbait egiteko grina sortu. Nahi dutena eta errepresio indarrek nahi dutena da beldurra sartzea eta mobilizatzeari ustea, baina hori ez da gertatuko, ez? Gazteok borrokan jarraituko dugulako, hala egin dugulako eta gaur bezala jarraituko dugulako mobilizatzen. Kaixo irantzu eta Ibai, zer moduz? Ondo. Gogotxu podcasterako? Bai, beti. Gaurkoa interesgarria izango da, lehen atalean jardun ginen privatizazioaz, baina batik bat etxebizitzaren auziari edo heldu genion, eta gaurkoan ere lurraren privatizazioaz, makroproiektuez, suntxiketaz jardungo gara. Bai, hori ez, pixka bat aritu ginen turistifikazioaz eta gentrifikazioaz etxebizitza ardazten den faktore bezala, baina aritu ginen gehien bat hiriburuetaz eta kostaldeaz. Bai, eta herri txikiak ez dira libratzen espekulatzeko arrazoiaz izateaz, eta justo Arostegiko makroproiektuak guzten du agerian. Hori da, eta Arostegiaren inguruan hitz egiteko zerrobe bastandar bat ona etortzea baino, eta gurekin izango dugu Markel Adin.
Kaixo Markel, Kaixo egunon. zer moduz? Ongi hementxe, zuek? Ondo, hementxe, bai. Betiko martxan, guia ohituta hemen. Eta, bueno, kokatzen hasteko Arostegiaren inguruan hitz egingo diguzu, eta urte luzetako borroka izan denez, zer da Arostegia eta nondik dator hau dena? Vale, bueno, movida guztiek kokatzeko, 3 termino, Arostegia proiektua, luxuzko hotel bat, 228 etxe bizitza eta 8 hektarako golf zelai bat, Baztango Lekaroz herrian. Gero, Palacio de Arostegia SM proiektua bulkatzen duen enpresa da, eta, bueno, hor da Lekaroztar batzuk, Inmobiliaria Caixa Galizia eta Hilton luxuzko hotel katea, eta gero UGEPA, dela dira siglo batzuk, udalez gaindiko eragina duen plana. Ibiltzen da karreterak egiteko eta bar, eta da interes publikorako tramitatzen diren proiektuak tramitatzeko. Bueno, Aroztegiko borrokak ditu 20 piko urte, banatuko dut 3 zatitan. 2000-tik 2010-era horregon ziren baimenen movida batzuk eta bar, eta hasierako proiektua zela hotela bakarrik eta aldatzen joan da eta horrela. Hor, esto nagusia izango zen, Lekarozko herrian egin zela herri galdeketa bat, ikusteko ea nahi zuten proiektua edo ez, aterazen ezezkoa, baina orduan udalean zegoen UPN eta UPNek herritarren iritziaren kontra onartu zuen proiektu hau. Gero, 2010-tik 2020-ra hor aldatu zen Baztango udaleko gehiengoa, EH Bildu sartu zen indarrean, eta beraz gehiengoa kontra zegoelako UPNek Nafarroako gobernuaren bitartez onartu zuen UGEP gisa proiektua. Eta beraz 2029 arte UGEPa dago indarrean, osea, sartu daitezke berriz. Eta gero, 2020 gaur egunera arte, bueno, 21ean sartu ziren makinak Aroztegiko lurretan, eta herriaren erantzuna izan zen makinen aitzinean paratzea, eta obra gelditzea. Eta akanpada bat egin zen, 11 egun eta gero makinak hortik alde egin zuten. Baina, bueno, Euskal Herrian jakin badakigu herri borrokak eta herri mugimenduak errepresioa dakarrela, eta beraz gaur egun baditugu 7 baztandar auzipetu, 20 urteko kartzela zigorrekin, eta 56.000 euroko isunekin. Bueno, eta Arostegiaz ari gara, baina bebai Euskal Herrian bertako lurra zuntzituz eraikin nahi diren makroproiektu gari daude, adibidez Guggenheim Urdaibai, Urdaibaiko biosferan eraikin nahi diren Guggenheimaren proiektua da, 1978 urtean bidali zuten proposamena, eta geroztik hainbat alditan egon gara gelditzeko saiakerak egiten, ez? Eta oraintza bertan proiektua geldi dago, baina bueno, hor dago proposamena eta hor gaude borrokan, ez? Bai, eta makroproiektuetara joan gabe ere ikus genezake nola pertsona eta alderdi politiko batzuetako kide jakin batzuek lurzoruen legeak nola urratzen dituzten haien interes propioetarako, Zarautzen inguruan oraintxe gertatu da halako zerbait edo oraintxe azaleratu da, mundu guztiak zekien zerbaitez, aiotako zinegotzi batek bere erabilera partikularrerako nola eraiki zuen lur publikoetan etxebizitza bat bere erabilerarako esan bezala, eta bere baserria berreraikitzearen izenean, baina aldi berean ez zegoen baserriaren kokapen berean, eta gainera baserri hori baino handiagoa dela ere egotzi zaio. Orduan, halako kasuak beti ateratzen dira, eta ikusten da nola interes batzuk gauden horren atzean, kasu honetan pertsonalak, estatuetan espekulatzeko interesak, orduan beti jende jakinaren gainean erortzen direla horrelako gauzak. Hori da ez, azken dauzkagu horrelako proiektuen adibide ugari gure herrietan eskualdeetan eta hori erranduzun bezala entzuten diete interes partikularrei askotan erosle handiak izan dira Arostegia bezalako makroproiektuetan espekulatzaileak eta hori kapitalari ez, eta honek gainera herri lurrak erabiltzeak jende honek diru atera dezan egiten du,
ez ditu kontuan hartzen herritarren interesak eta ere gehiago mesprezatzen ditu herritarren bizi moduak, kalteak eraginez herritarren eguneroko bizi moduan, hor Arostegia bezalako proiektu batek eragin dezaken gentrifikazioarekin adibidez bastan mailan, eta ingurugiro aldetik ere suposatu dezake sekulako inpaktua galera nabarmena ekarriz ondoko herrietan. Eta gauden garai hauetan non krisi ekosozial bete-betean gauden horrelako proiektuek azkenean betikotzen dute kontsumo eredu bat frogatuta dagoena jagargero ez dena bideragarria, eta orduan honek kaltetzen du gure herria eta guk herri mugimendu bezala gure egin beharra da honi erantzutea egin batean, baina jende honi bosta xola, haiek badakite ongi non bilatu jotzeko ongi pelotazoa eta ateratzeko herritarren kostara diru mordoa, eta horrela galdetu nahi nizun Markel, ez zuek bastan mailan zenolako ekintzak egin izan dituzuen salatzeko Araztegiaren proiektuaren arte? Errango ditut importantenak edo, izan direla lehen aipatutako herri galdeketa horiek, manifestazioak, larun batean egin genuen manifestazioa, eta beste bat egon zen aurretik baztenen, oso potentea izan zena. Prentsa aurreko jendetsuak, eta jendeak erantzun izan dituen prentsa aurrekoak. Bastandarrak zer represioaren agotik heldu zen, bastandarrak salatu dituztelaik autoinkulpazio kanpainak egin dira, eta nola ez, makinen aitzinean egin zen 14 eguneko akanpada hori, obra gelditzeko egin zena, eta bere fruituak ekarri dituena. Eta aipatu dituzu hori, ekintza ezberdinak, eta guk gehien gogoratzen ditugunak, edo jartzen gehien izan dutenak, dira 2021ko akanpada hori, eta pasaren larun bateko manifestazioa. Eta nahiko nizun galdetu nola antolatzen diren horrelako ekintzak, adibidez 2021ko akanpada hori. Bai, ikusi genituenean makinak sartu zirela lurretan, berehala presatu zen erantzun bat, kontzentra bat deitu zen Lekarozko plazan, eta hortik joan ginen makina gelditzera. Joan ginen eta polizia etortzen zenean alde egiten genuen hortik, isunak ez biltzeko eta horrela. Baina ikusi genuenean ez zela efektiboa, ze polizia etortzen zen ordu erdira edo gutxiago eta alde egin behar genuen, eta obrak segitzen zuten, makinek arbolak mozten zituzten, ziloak egiten, egin genuen beste batzar bat, eta erabaki zen, sartuko ginela kanpatzera, genekiela errepresio etorriko zela, genekiela isuna jasoko egin dituela, baina horrek ezin zuen horrela segitu, eta akanpatuko genuela. Sartu ginen, eta horre egon ginen 14 egun, 11. egunean eraman zituzten makinak, egon ziren 11 egun zer egin gabe, eta ez da rentablea makina batzuk obra batean egotea geldirik, beste obra batean martxan egoten alba dira, eta ginen pixka bat horrela, ez genekien ze etorriko zen, zetzen etorriko, nor etorriko zen, eta ez ziren gehiago agertu, eta orduan altxatu genuen akanpada eta alde egin genuen hortik guk ere. Bai, eta egia da agian Araztegiaren aurkako borrokan ekimen entzunena izan dela akanpadaren hau, ez? Eta ekarri duela bere errepresioa ekimen honek, ekarri izan duten bezala errepresioa beste makroproiektuen aurkako mugimenduak, adibidez aipatzearen HTaren kontrako borrokak ere badu bere bide luzea, 30 bat urte daramatza, eta pixka bat Araztegiakoan bezala 2010ean sartu zirenean itsasondoko megategietan 4 ekintzaile, baik sartu ziren akanpada bezala Araztegikoan jartzera haien gorputzak geldiarazteko makinak, eta horren ondorioz eskatu nahi zenzkieten 60.000 euroko izuna eta urte terdiko kartzela. Orduan, hemen azkenean argi geratzen dena da, 15 urte geroago, herri mugimenduak jarraitzen duela bere lana egiten, eta bestaldetik erantzunak jarraitzen duela berdina izaten, hau da, errepresioa. Bai, eta askotan hitz egiten dugunean errepresioaz badirudi ez, errepresio judiziala eta ekonomikoa soilik existitzen direla, baina halako kasuetan behintzat errepresioak forma askoz gehiago hartzen ditu, eta bide horretatik bai galdetu nahi genizuke ea ze errepresio forma edo bizi izan dituzuen edo herrian zer nolako inpaktua izan duen hone guztiak.
borroka luzea denez, errepresioa ere luzea izan da. Eta, bueno, pixka eta saltzearen, EH Bilduko alkate hoiek jasan duten errepresioa, dela Elizondoko plazan baimena eman zuelako Arostegiaren kontrako akanpada, osea, elkarretaratze bat egiteagatik, edo publikoki esateagatik Arostegiako proiektua pelotazo urbanistiko bat zela, jasan izan dute kartzela saiakerak, ikaragarrizko isunen saiakerak, baina, bueno, epaileak salaketa horiek beti utzi izan ditu bertan beraz, esaten zuen, ez zuela zentzurik, ez? Osea, txorra bat zen. Beste represio mota bat, eta igual ez diguna ikusten ainarri, baina landa eremuan bai notatzen dena, da enpresak lurrak desjabetu zituelarik, esan zien, mehatxatu zituen lurroien jabeak, nekazari batzuk, erranez ez baziren agertzen proiektuaren kontra, ez zizkie dela utziko lurroriak erabiltzen eta bar. Beraz hori ez dela errepresio hain ikusgarria, baina dela landa eremuaren dako errepresio bastante potente bat, lurroiek ezin direlako landu eta lurroiek galtzen direlako ez badituzu ibiltzen. Gero, akampadan bertan egon zen errepresio poliziala, egunero genuen errepresioa, polizia akampadan, gauetan, goizetan, makinen aitzinan paratzen ginenean, beti, ginen gainera grabatuak eta poliziek baute, anekdota bezala, poliziek baute foko bat pizten baute itxutzen zaituela begia. Ordan behi ginen akampadan gauean eta egiten genituen txandak, segurtasun txandak eta horrela. Eta horrelako batean batek erran zuen, uste dut horrela norbait. Eta joan ginen eta errepente kriston foko zarra, hola, egiten du parpadeatu bezala. Eta itxutzen zaitu eta derrepente ikusten ziren dena polizia zinguratua. Sin más, dira anekdota batzuk, ikusteko hori gaudela inguratuak eta superkontrolatuak. Eta gero gaur egun jasetan ari garen errepresioa, dela 7 auziperatu egotea, 20 urteko kartzela eskaerekin, eta 56.000 euroko isunarekin. Isun hori ordaindua dagoela, herritarrak ordaindu dutela, baina, ikusko dugu epaiketa. Eta nik aipatuko nuke ez hor guztian beti dagoela beldurra ere presente ez, nola herri mugimendua eta borrokak oroar gelditzeko erabiltzen duten tresna bat dela beldurra immobilizatzeko eta ikusteko egiten baduzu zerbait haien aurka gelditu zaitzaketela. Orduan oso adierazgarria da nola bildu ziren 18.000 pertsona Iruñean esateko ezetz, badakigula zer den gertatzen ari dena eta benetan nork daukan boterea eta kontraboterea egiteko edo. Bai, eta justo esan duzunarekin burura datozkit hainbat kasu ere, adibidez Alvarez aita semeek egindakoa 2023ko danborradan, teiatu batetik bestera etxera pankarta bat ezkegin nahi izan zuten eta saiakera horregaitik 2 urte eta erdiko espetxe zigorra eskatzen zitzaien. Azkenan akordio batera heldu ziren eta bakarrik izunak ordaindu beharko dituzte, baina argi dago hau bai muntai bat dela, azkenean antzekurradora baten ondorioz violentzia erabili izana egotzi zieten eta hau baliatu zuten aita eta semea, aita eta semearen aurka joateko, ez? Bai, egia da, horrelako muntai asko jasaten ditugula azkenaldian eta zuk erran bezala usue, asteburok argi erakusten duela herria ez dela geldirik egongo, azkenan bildu ginen Iruñean 18.000 lagun lurraren defentsan lelopeko manifestazioan, salatuz lurraren defentsaren kriminalizazioa eta eskatuz auzipetuen absoluzioa eta proiektua, Arostegiako proiektua behinbetiko geldiaraztea, eta hau izan zen mugarri garrantzitsu bat eta urrengo mugarri garrantzitsua agian daia ez epaiketarena. Eta orduan zer aurre ikusten duzue horra begira? Oraindik ez dugu zer aurre ikusi. Nik uste dut pertsonalki joango garela eta joan beharko genukela eta joango garela absoluzioa eskatzera, jada hasia garelako. Eta gero saiatzera Nafarroako gobernuaren bitartez proiektua gelditzea.
ze bestela etorriko dira beste dozein momentutan, eta egongo da represio gehiago, eta auziperatu gehiago, eta, kate bat azkenean, ez? Orduan hori, ez dugu deus hitz egin, orain, hartuko dugu otsaia libre, pixka bat, izan dira bilabete saturazioa tope, orduan gero martxoan hasten garean berriz, ikusiko dugu zer egiten dugun, eta nola, Eta ez dela ontzat eman beharrez, boteredun pertsonek esaten dituzten egiak eta mugitu bar garela, herrietara joan bar garela, benetako egiak entzun bar direla, historiak entzun bar direla, eta hauek sozializatu eta komunikatu behar direla. Eta horri bai oso garrantzitsua da. Eta galdetu nahiko nizuke, ea komunikabideen partetik zentzurarik, boikotik, ala manipulaziorik jasan aldituzuen. Aipatzekoa da herri mugimenduetako komunikabideek eta herri komunikabideek egin izan duten lana, bai izan klak bera, izan ahotsa.info edo ekin klik. Bestalde dugu ETB, spoiler, ez gara agertu eta ez gara hartuko inoiz. Zoritxarrez, ETBek telebista publikoa izanik partido konkretu batzuei batzun beharrei erantzuten dielako, eta ez da kasualitatea Aroztegiko proiektua bertan ez agertzea. Aroztegiko proiektuak ere partido jakin batzuen beharrei eta nahiei erantzuten dielako. Eta, gero Diario de Navarrak egin digun manipulazioa, eta hori gehien bat izan da, deitu gaituela herriaren etxaiak, eta saboteatzen ari garela proiektua, eta dena. Baitz egin du apur bat kronologiaz, ez? Nola garatu den proiektua, ze herriak nola erantzun duen, baita alderdi jakin batzuek nola erantzun duten, komunikabide batzuk nola erantzun duten, eta nahiko ikuspegi global bat hartu du horri esker, eskerrik asko Markel, eta ez dakit zerbait gehiago nahiko zenukeen gehitu? Ez, adi egoteko gure sareetara, eta hori, mila esker, gomidatzeagatik. Esan bezala eskerrik asko, eta ondo segi. Gaurko atala ere amaitu dugu, eta ondorio modura botako nuke erantzun kolektiboekin makroproiektuak gelditzeko aukera hori badaukagula, Arostegiak erakutsi duen modura, eta amaitzen joateko, eskerrik asko Ibai eta Irantzu horregoteagatik, eskerrik asko Amaika telebistari ere, eta zuri entzule, mikrofonoaz bestalde horregoteagatik. Eta ez antzi klakera arfidetzea, zeagian EITB kontatzen dizituen gauza horiek kontatuko dituguk. Eta Aroztegiko gazteak talde kriminalak badira, talde kriminal honen partez, mila esker eta agur.